Hau da hori, baina hau zen litzake, gu dekogun gainazar bat, gozen lekutan, zanagako zen litzake, esaten du, molekulak, apur bat handizak, eta ingo duke, kutsu batek, palo batean zuten modua, elurra ikutu, eta gu esan da, eskara egiten egin zuritu dutzen. Egiten dugu, zurik hartzen ez dagoen papelik ikusi zuen. Papera baditez dago tratatuta nanopaperera egiten da zamaten saiatzen dudanean hidrogenoa botatzen. Oxigenoa gurtu egiten dago. Eta ez baldin badago, ez nahi. Bati honetan, berotu egiten da bat. Berotu dago! nola ikertzen den animalien guzti bai, orduan, Hasta